Elikadura tailerra. Apirilaren 27an arratsaldeko ordu 2:00 lauretara eskolan elikadura tailerra eduki genuen. Tailerraren izena "Zure elikadura zure bizia da" zain ezazu izan zen. Maitane izeneko neska batek azaldu zigun zer egingo genuen. Lehendabizi elikadura piramidea aurkeztu zigun eta zergatik dituen 3 kolore desberdin azaldu zigun. Beranduago egunero zer jan behar dugun esan zigun. Geroxeago piramidearen fitxa eman zigun eta guk behar ziren koloreekin margotu genuen. Eta aurreko eguneko gure menua idatzi eta aztertu genuen. Ondoren anorexiari eta bulimiari buruz komikia irakurri genuen eta taldean hitz egin genuen. Gauza asko ikasi genituen. Adibidez, egunero 3 baso esne hartu behar ditugu. Egunero 3 frutale hartu behar ditugu. Egunero 2 litro ur edan behar dugu. Koipe eta frijitu gutxi hartu behar ditugu. Landareak animaliak baino hobe. Jan ezazu arraina haragia bezain beste. Zure pisu egokia mantendu. Ez ezazu gozaria alde batera utzi. Kirola egin ezazu. Eta, gustura, egon